Aste honetan egon diren berrien artean, ez dugu berrien ataran kontatuko, baina bai komentatuko dugu sarrera honetan basikoki nire esperientzia pertsonalako eta konkretuki nire domotika sistemarako eragina izan duen berria izan delako. 2013tik jarraitzen dugun enpresa Batio Smart Home aste honetan bere ateak itxi ditu eta bere zerbitzuak ere itxi ditu. Azken urte hauetan ezin dutelako bere produktuak aurrera eraman, saiatu dira enpresa saltzen, baino ez dute ez da lortu, eta email bidez esan diguten bezala, zerbitzua etengo zen maiatzaren lehenengo egunetan, eta horrela izan da pasaden hilaren bosgarren egunean, ostiralean, bere zerbitzua ja itxi dute, eta ja ez dago aplikazioa erabiltzerik. Bere produktuak egia da, kameraz aparte beste guztiak vinkulatuta daudenez, hor etxean izan behar zen gate zentralita horretara, batzuk bere funtzionalitate basikoa mantentzen dute, baina egia da aplikaziorik gabe, baina ez dagoela gauzak aldatzeko aukera, eta aukera asko desagertu direla. Egia esan da, niri pertsonalki pena ematen dit, gainera Donostiko enpresa zelako eta saiatzen zutelako hemendik ere domotika sistema interesgarri bat egiten, baina egia zen ere gaur egungo prezioak kontuan hartuta produktu nahiko garestitxoa zutela, eta jarraitzen zuten interes konkretu hori eta bere filosofia kasu batzutan ez zela prezioekin bateragarria. Dena den, eskertu behar diegu, gainera programa honetatik edozin momentuan behar izan dugunean haiekin hitz egin edo zerbait haien partetik 2013tik erantzun digute, eta hori ere aipatzekoa da. Hau esan da, az gaitezen. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Az gaitezen esan bezala gure programarekin, sarean zehar honekin teknologiari buruz hitz egiteko, eta beti bezala ere, Borja Arbosarekin hemen aurrean daukadan. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Nire etxean ja utxune bat geratu da domotika arloan, egia esan da gero eta gutxiago erabiltzen nuelako Batioren sistema, pasaren etxe aldaketatik ona, etxe berrian bai lekua zutela, baina zain beste aurrekoan neukala 3 termostato konektatuta 3 radiadorera horrelako sistema superinteligente egiten, gertatzen zaitau me muero de frío, horrela arazo handiago bat izango zen, baino egia da beti ondo erantzuten eta beti hor dauden pertsonak itxi behar dutenean enpresa bat
pena ematen du. Bai, zoritxarrez, sektore hau nahiko aldaketa garrantzitsua jaso ditu azken boladan. Hau da, bueno, lehenik eta behin kompetidore garrantzitsuenak beti izan direla Google edo Amazon edo... Bai, batez ere. Bueno, ez hainbeste, baina baita ere Apple hortik egon da, eta zu azkenengo boladan baita ere aurkitu duzu software askeko aukera bat dela Home Assistant. Claro, gainera... Hori softwarearen arloan, hardware hori beste partetik doa, Bai. baina normalean erosten desunean horrelako hardware bat bere software propioarekin etortzen da, orduan zu ezin duzu nolabait esan da erosi dispositibo edo zein dispositibo inteligente eta jarrizu nahi duzun softwarea, ezta? Asterisko, hori gertatzen da, batez ere wifi bidez funtzionatzen duten aparatuen kasuan, baina bai batio sistema, bai gaur egun muntatu den sistema, beste sistema bat erabiltzen du, batioren kasuan zen Z-Wave berezi bat, eta nire kasuan Zigbee montatu nuen, orduan Zigbee edo Z-Wave erabilita, bai erabili dezakezu gutxi gora bera nahi duzun zentralita, nahi duzun hub hori, nahi dituzun gailuekin, ni gainera ja pausu bat gehiago eman nuen, jarriz Home Assistant daukan Raspberry Pi bat, eta ja irtenbide komertzialetik guztiz urrundu naiz, hori egia da. Bai, esan dugu bezala, estandarrak bateragarriak izan beharko dira, baita ere ezagutu genuen pasaden urtean nola saiatzen dira ateratzen estandar komun Matter sistemarekin, baita ere, hau da, ja pizka zure gailu guztiak bateragarriak izateko, ez da tontakeri bat. Eta gainera, beste kontua izan da prezioaren movida, claro, egia da, batiok saltzen zituen produktuak nahiko garestiak zirela, egia da ere, zer produktuarekin konparatzen dugun. Hau konparatzen baduzu, adibidez, Zigbee entxufe batekin, batiok saltzen zuen entxufe bat, Zigbee entxufe batekin, ez da, ia erdia zen, baina ez da, hain merkeenak dira, wifi entxufeak, horiek bai, interneterako dependentza bat daukatera, claro, batiok ere esaten bere momentuan promozionatzen zuen, internetik gabe geratzen bazara, batioren produktuak funtzionatzen jarraitzen dute, eta bere arauak eta bar jarraitzen dute zure etxean dagoen gailu batean gordetzen direlako. Eta hori bere balioa dauka, zeren azkenean baitere zerikusia dauka, ze askartasun daukaten horrelako sistemak bat berarekin komunikatzeko. Hau da, normalean internetari konektatuta badaude, uste dut, bueno, ez naiz justo espezialista hau esateko, baina askartasuna internetekoa izango da. Zure interneta ez badu oso ondo, eta batzutan hori gertatzen da, zu edo zegin ikusi nahi duzula bideoekin adibidez gertatzen da asko, harin dela urte askotan bufferra bezala ezagutzen genuen, eta gauza bat esan, adibidez, gailu bati, ez dakit, piztu edo itxali argiak, eta hori agian bizpairu segundo ematen du, zergatik komunikatu beharko direla, mezu hori eraman behar dute azkenean bonbillari edo... Eta gainera, zerbitzarien artean komunikatu behar direla, osea, prozesu nahiko luzea da. Orduan, hori erreplikatzen, batiok eskaintzen zuen erreplikatzen Home Assistant aukeratu nuen nire kasuan, baina egia da, orokorrean wifi erabiltzen duten gailu domotiko guztiek askoz merkeagoak direla, baina, claro, pasa behar duzu enpresa horren zerbitzutik, haien zerbitzarietik, eta aste honetan gertatuen bezala, adibidez, zerbitzari horiek badaude Googleeko azpiegituran, Googleeko azpiegitura pikutara jaten bada ordu erdiz, ezingo duzu erabili. Amazonekin ere gertatu da, batez ere estatu batuetan, jende askok esaten duera, eske zerradura inteligente bat jarri nuen, eta orain ezin naiz nire etxera sartu,
Amazoneko zerbitzariak porrota egin direlako. Lehenengo gomendioa hor sistema misto bat jarri. Hau da, ez bakarrik internetaren bidez funtzionatzen duena, baizik eta internet eta eskuz, oindik, maneiatu ahal desuna. Gutxienez nik erosten ditudan sistema eta gailu guztiak Botoitxoa daukate. Botoi bat daukate, eta ez badu funtzionatzen internet, funtzionalitate hori galduko duzu, baina argia piztu aldezu gutxienez. Hori da horren kontua. Eta bueno, azkenean nire kasu pertsonalean irtenbidea izango da Zigbee 5 entxufe gehiago erostea, 60 € gutxi gora bera kostatuko zaidana, eta eta Home Assistant Alejandrarekin konektatzea ez dela erreza eta bide errezena ordainpekoa dela, suskripzio baten bidez. Egizu tutorial bat, mesedez, nire kasuan ez da Alejandra dela Google, baina interesgarria izango da. Ni pizkanaka pizka bat burmuinan daukat, eta YouTubeen badago jadanik bideo bat zunola montatu duzun, Home Assistant, eta hori guztia, orduan nire kasua bezala zuek entzuleek Home Assistant bat montatu nahi baduzu eta ez duzu ideiarik esen, azkenean lehenengo pausuak ematea sistema honekin ez dela nahiko erraza, informatika eta teknologiaren nahiko adituak ez bazarete, horrelako tutorialak egotea oso importantea da. Movida da, zu gaur egun ze daukazu etxean, wifi entxufeak edo Zigbee edo Z-Wave zer dira? Wow! Claro. Ideiarik, zerosterakoan bakarrik Google Assistantekin funtzionatzen dutela ikusi nuen. Orduan, ziurrenik wifi bidezkoak izango dira, orduan, kasu horretarako Home Assistant erabilera kasu batzuk dauzka, baina orokorrean ez eizu askorako balio. Honen grazia da Raspberry Pi edo servidore bat izatea etxean, eta internet erabiltzen ez duen sistema bat erabiltzea Z-Wave edo Zigbee, eta gailu horiek Home Assistant bidez kontrolatzea. Hori da, komunikazio sistema Bluetooth bezalakoak? Bai, ez dute internet erabiltzen. Zigbeeren kasuan Wi-Fi bezalako uinak erabiltzen dituzte, baina ez Wi-Fi protokoloa, eta Z-Wave kasuan izango dira 800 MHz aldekoak edo horrelako zerbait. Orduan, azkenean komunikazioa egiten da gailutik gailura, ez da internetetik pasatzen. Orduan, kasu horietarako oso interesgarria da Home Assistant erabiltzea, eta horretara, no? Así que, pena enpresa hau iztea, eta gainera hori, azkenean Euskadin sortzen den enpresa nahiko irautzaile bat, ez du ere, edo nik ez dut ikusi izan dutenik instituzionaldeko laguntzak, edo inoiz ez dut ikusi diru laguntzik jaso duten, eta azkenean estatu bezala edo herrialde bezala uste dut interesatzen zitzaigula horrelako enpresa bat izatea eta bere negozia garatzea produktu interesgarriak eta innovadoreak egin aldituzterako. Silicon Valley bat montatu nahi duzu Euskadi, Inigo? Ez, baina horrelako enpresak... Deba barrenan eta horrelako lekuetan baita ere IG&D, investigazioa eta asko egiten da, baina ez dakit sektore teknologiko justo edo. Parke teknologikoak badaukagu baita ere... Ez hitzen parke teknologiko egin Gutxienez, kontzeptu hori, leku bat teknologiari buruz lan egiteko existitzen da, hori ja, noski zenbat teknologia egiten den leku horietan, baina depende ze motatako enpresek hor jartzen diren, eta zenbat laguntza, esan duzun bezala, aurkitzen duten erakunde publikoengan. Claro, adibidez, bilaketa oso erraz egiten, bilatzen Domotika Euskadi, Googleen, agertzen dira domotika instalatzen dituzten
enpresak, eta adibidez espriko gunean hitz egiten dute Araba Domotik deitzen den enpresa bati buruz, baita ere, bueno, bere lana egiten dute, eta oso ondo gainera, baina produktu horiek sortzen eta garatzen dituzten enpresak hemen ez daude. Hau da, zerbitzu bat ematen dute instalatzeko, baina ez dute produkzioa. Claro, ez dute integradoreak industria. dira. Hau da, haiek hainbat enpresetako produktuak bateratzen dituzte, zure etxe domotikoan jartzeko, baina produktu horiek beste enpresetakoak dira. Orduan, uste dut, benetan, ez da bateo defendatzea harren, porque a mí no me han pagado nada en mi vida. Produktu batzuk eman ziguten bere momentuan, baina ez da bateo defendatzea, azkenean da ikustea produktu interesgarriak egiten zuen enpresa bat ez duela laguntzarik izan, orokorrean. Bueno, bai. Eta hori... Izan alda, hau da, ni ez dakit laguntzak jaso dituzten edo ez, edo non zeukaten bere lekua... Donostin. Ikusiko du, Parke teknologikoan uste dut gainera. Donostiko parke teknologikoan? Bueno, bai. Ez dakit, normalean horrelako laguntzak gutxienez hemen Bizkaian foru aldundiak ematen du, orduan Gipuzkoan imaginatzen dut horrelako bezala izango dela, eta baita ere Espri eta horrelako erakunde publikoak badaude gutxienez mota horietako enpresak laguntzeko, ez dakit jaso dituzten edo ez, eta hirugarren atala komentatzen duguna da ze etorkizuna zeukan horrelako negozio bat gaur egun ikusten nola dagoen merkatu hau da gailu gehienak etortzen direnak hemen txinatarrak dira, edo zuk erosten dituzuna gutxienez Amazonin bidez edo AliExpressen bidez edo horrelako dendak erabiliz, jendea hau bakarrik prezioarengan erosten du, hau da ez dio fede handia jartzen, eta kalitatezko gauzak agian marka handiak kontrolatzen dituzte, uste momentu honetan etortzen da burunera Nest Googlekoak badauka hainbat gailu direla 200-300 eurokoak, eta ja horrelako inbertsio bat egitea ja pizkat importante izango da. Orduan, ez dakit ze nire ustez izten dute zeren, eta ez dago hainbeste irabasteko. Bai, alde batetik, haiek... hori laguntza publikoarekin ez da aldatzen. Claro. Emaiozu, biztanle bakoitzeri laguntza publikoa batio erosteko, edo jarrizazu nahi duzun marka hemen euskalduna bere etxean jartzeko sistema inteligente bat, edo domotikoa, edo nahi desuna. Azkene, hori konpone zina da. Hori ez da kontua, eta hori ez zen nire proposamena, Borja. Nire proposamena, edo nire kontua zen, beste enpresek, erakunde publikoengan laguntza publikoa diru publikoa jasotzen dutela, eta kasu honetan ez duela inoiz ikusi hau, eta beste ideia batzuk finantzatzen dira erakunde publiko hauengan, baino kasu honetan, ez dut hori. Agian finantzatzen dute eta ez dute kontatzen. Nire enpresa aldibidez hainbat diru laguntza jaso ditu, kasu honetan Bizkaiko Foru Aldunditik, eta azkenea estatuarengatik bono digitala ez badugu kontatu, baina ikusi baduzu Europako finantzaketa ematen duena, eta eta horrelako gauzak bai pizkal laguntzen dute, baina azkenean zu enpresa bat zara, eta enpresa bat merkatuan kompetitiboa izan behar zara, ez duzu publikotik biziko. Eta ez da zure ideia gainera. Claro, ez da ideia, baina izan da, adibidez, Espri industria suposatzen dela sustatzen eta garatzen dutela, eta I+D movidak sustatzen dituzte eta bar, pues eso, sin más, degarri izan dela niretzat, que yo no entiendo nada de lo público, yo no, ideiarik ez.
Bueno, gaurko menuan beste kontu batzuk ditu komentatzeko eta ondo baderitzozu Borja, Windowsi buruz hitz egiten hasiko gara. Microsoftek Windows 10 sistema eragileko euskarriaren amaiera iragarri duelako, 2025ko urrian utziko dio hileko segurtasun eguneratzeak izateari, eta oraingo bertsioa izango da konpainiak emango duen azkena bertsio hori 22HB gisa identifikatzen dute. Horrela, erabiltzaileek Windows 11 ibili beharko dute, ez baita Windowsen funtzioen eguneratze gehigarririk egongo. Hau ez da gertatuko, eta beti bezala erabiltzaileek 5 urte gehiago emango dute Windows 10 erabiltzen, porque Windows 10, bueno, nahiko sistema eragile ona, bueno, Microsoftena da, vale? Baina, bai, bueno. ona. Hobeagoak daude, baina ez daude Microsoften eskuetan. Hori da. Microsoftek azaldu duenez, Windows 10 22HBren edizio guztiek segurtasun eguneratzeak jasoko dituzte, konkretuki 2025ko urriaren 14 arte, eta data horretan amaituko da Euskarria, Enterprise, Education, Home eta Pro edizio hoietan. Beste batzuk daude pizkat konkretuagoak, haiek eguneraketak jasotzen jarraituko dute, baina orokorrenak data horretan 2025ean soporte hori bukatuko zaie. Eta zein izango da erabakia ordun? Windows 12 itxoin? Bai. Eta ez bada etortzen? A ber, Borja, lehenik eta behin, Microsoft esan zuen Windows 10 azken Windowsa izango zela, eta Windows 11 argitaratu zuten. Orduan, Windows 12 egongo da. Egongo da. Edo orain egia izango da, eta 11 izango da azkena. Claro, ez. Gainera Windows 11 ez delako sistema operatibo hori establea, ez du ondo funtzionatzen, orduan nahi baduzu egin aldugu gauza bat, justo orain zuzenean, a ber ze galdetu aldiogu Bing, chat GPT badakizu integratzen duen ari, bai. Eta galdetu aldiogu aberia Windows 11 izango da Microsoften azken sistema eragilea. Horretan sartuan ordenagailuaren bitartez. Agian informazio berezia dauka, badakizu, Microsoften hor barruan dagoenez, kontatu aldu ez dakit, informazio privilegiatua. Baina ahotsa erabiltzen, osea... Ez dauka, irakurri beharko dugu. Vale. Bueno, dena den, azken asteetan, esan behar dizut, nire mobidak direla eta ikusi ditut pertsona batzuk, ja ez asko, baina ikusi ditut pertsona batzuk Windows XP erabiltzen oraindik. Osea, guztiok badakigu Microsoft bere zikloak daukadala, eta Windows 11 ez dela Windows hoberena izango. Orduan Windows 12 itxaron beharko dugu, eta Windows 12 heltzen den arte, Microsoft betikoa egingo du, esan ez, Windows 10 ez desgurua. Badaukat erantzuna. Bingen iritsiz, Windows 11 ez da izango Microsoften azkenengo sistema eragilea. Naiz eta Microsoft esan Windows 11 izango dela azkenengo bertsioa, hori ez du esan nahi aktualizazio edo bekuntzak egongo diela etorkizunan. Orduan, agian, ez dira bertsio berriak, Windowsen bertsio berriak aterako, eta Microsoft agian zentratuko da aktualizatu eta hobetuko du Windows 11. Orduan, esaten du baietz eta esaten du ezetz. Oso ondo. Saldi berean. Microsoft beti egin, betiko hildoa, bere chat GPT ere gauza bat eta kontrakoa esaten du. Bueno, hau guztia konpontzeko uste dut behar duguna momentu honetan da gure superheroia deitzea, beti konpontzen digulako behar den edozein movida. Europar Batasunaren berria.
sarean zehar. Eta Europar Batasunari buruz hitz egiten eskua sartu dute ziur Espainiako webgunerik txarrenean Europar Batasunak konkretuki Europako batzordeak ikerketa berri bat irekiko duelako trenen operadoreen txartelak ordain salmentaren sistema horietan lehiaren aurkako jardun biderik egin duten argitzeko. Esaten duten, baina ez da duten. Konkretuki da Renfe, bale? Kasu hori konkretuki... Operadore hau, Renfe operadore. Hartu nahi dute. Prozesua oraindik martxan dago, baina batzordeak bere kezka agerian utzi du eta azterketari lehentasuna emango diola argitu du. Txartelak ordain saltzeko merkatuko lehia funtsezkoa dela, azpimarratu du Margaret Vestager, Europako batzordeko presidente orde exekutiboa. Zein da honetan nobedadea edo zertan fijatu dira kasu honetan? Europako batzordeak Europako batzordea ikertzen ari da Renfek lehianen aurkako jardunbiderik aplikatu duen tren txartelen ordain salmentan zehatzago argitu nahi dute operadoreak merkatuan duten nagusitasunezko posizioaz abusatu duten aurkariaren merkaturatze plataformei informazio zehatza eta denbora realean emateari uko egin diolako. Otuan, ez da bakarrik web orrialde oso txarra eta gainera merkatuaren lehia urratu duen webgune batek? Bai, konkretuki esaten dute jendeak agian ez du inoiz frogatu beren bizitzan eskerrak eman dezakete inoiz ez dutela bilete bat erosi. Orduan, nola funtzionatzen du? Renfeko txartelak 3 bide handitan eros daitezke. Lehentasuna bere salmenta kanalen bidez ematea da eta horrek geltokietako lehiatiak naiz online, bere horria eta aplikazio ofizialak hartzen ditu. Bigarrena, adibidez, mugikortasun plataforma da. Bi kasuetan Europako batzordeak zehaztu duenez, Renfeaz zuzenean saltzen du. Eta ez da horrela gertatzen 3. kasu honetan, bezeroak kanpoko plataformetara jotzen duenean, ala nola, online agentzietara. Renfeak bere pasarteak merkaturatzeko erabiltzen dituen enpresak. Azken finean kontua izango da, edo suposatzen dut izango da, bide horietan presio berdinak ez direla ematen, eta, azkenean... Adibide argia, deskontuak. Begira, hori, deskontuen kontua, aldat... Beraiek deskontuak eta besteak kontuak. Claro, hori da gakoa gainera. Renfeen kasuan oso erraz da horrelako akusazio bat jasotzea, direlako de facto operagailu dominante bat merkatu honetan, egia da. Naiz eta azken urteetan, batez ere abiadura handiko trenak, pizka bat, liberalizatu dira. Esaten dezala, oreja hor bustitzen diete. Oreja bustitzen diete. Belarriak osunetan, belarria bustitzen diete. Bai, mojan la oreja, gaztelea esaten den bezala. Sintonia bukatu da, txiste hau ez dugulako ulertu. Ni hainbat berri irakurri ditu, kontatzen da, zintzu dira Wigo edo Irio, ez? Nola ditzen diren... Irio eta Wigo. Irio eta Wigo. Presioak bota dituztela hainbat linea operatzeko eta horrek lortu duela, lehenik eta behin jendea trenbide gehiago hartzea, horrek ez dagoela gaizki, baina baita ere Renfe azkenean zeukala hor monopolio bat pizka bat apurtu dute eta beraiek deskontu gehiago egin behar izan dituzte konpetitzeko zeren eta bidaiaria galtzen ari dira a lo loko. Claro, ez gara sartuko eztabaida honetan beste berri batzuk dauzkagulako komentatzeko, baina esan dako, Renferen posizioa ez da erreza kompetentziaren aldean azkeneak nahiek operagailu publikoa izanez eta gainera merkatuko operagailurik handiena,
pues bueno, posizio nahiko komplikatua daukate esateko ez dutela kompetentziaren aurkako mugimenduak egiten, azkenean, hori, operagailu handiena izan da, normala da, baita ere, mugimenduak egitea beste batzuk ezagertzeko. Baina, bueno, hori beste kontua, eta kasu honetan, konkretuki, normalena da, enpresa guztietan gertatzen da ere, erabiltzaileak desbideratzea zure salmenta kanaletara ez duzula komisiorik ordaindu behar, agentziek ere, bidai agentziek ere, eramaten dutelako komisio bat, Renfeko eta beste operagailu batzuen tiketak saltzen dituztenean. Hor dago ere kompetentza kasu honen gakoa. Bueno, berri eskarretara murgildu aurretik, 3 berri dauzkagu komentatzeko, zu esango didazu Borja zein nahiago duzun lehenengo, Netflix, Digi edo Google. Ni aukeratu dudana, eta agian zu bezara nahiko ados egongo, baina Googleen paski sistema, uste du garrantzi gehiago daukala. Bestea, adibidez, Netflixena berri askar bat izan daiteke, hau da, erabiltzaileak galtzen dituela badakigu, akontu hor apartekatuak kendu zituzten momentutik, ya está, kontauta, eta Digi izan duela arazo bat, sekurtasun akats bat, eta bueno, ya konpondu dutela eta hori guzti, kontauta, orduan, Google. Google, vale, esango dugu orduan Googleek aukera ematen duela paskiak erabiltzeko saioa hasteko eta pasaitzak desagerra hasteko. Argeago tek industriak pasaitzik gabeko etorkizuna lortu nahi duela, hildo horretan Google, Microsoft eta Apple bezalako aktoreek bat egin dute Fido aliantzarekin paski modu errazean erabili izateko hainbat ekosistemetarako aplikazioen eta gailuen artean. Bilatzailearen konpainiaren kasu zehatzean, orain, adibidez, zure iPhonean sartzeko txartel bat sortu dezakezu eta Edge nabigatzaile batekin Mac batean saioa hasteko erabili al dezakezu. Hau da, gailu bakoitzean paski konfiguratzeko beharra desagertu egiten da eta saioa hasteko modu asko errazago eta seguruagoan irekitzen da atea. Hori bai, pasaitzak eta metodo osagarriak ala nola biurratzeko egiaztapena erabilgarria egongo dira oraindik gure kontuetan saioa hasteko metodo berri batera ohitzea ez baita egun batetik bestera gertatzen den zerbait. Kontatu behar dugu momentu honetan Inigo eta biok izan dugula pizka bat eztabaida programazio baino lehen. Bai. Zerengatik hau zen berri bat, zeren Inigo dirudienez ja oso ohituta dago beren mugikorran pasaitzak ja ez erabiltzera. Ez dituzu erabiltzen para nada de nada. Bueno, a ver, gure ikusle konkretuki ikusi dute nola ni de mugikorra bateria gabe geratzen ari dena hartu dudana eta ezer egin gabe gora bota dut notch hau hemen agertzen den pantalla. Bai, bueno, iPhone da eta hori. Epa, kamera hori ez doa. Oi! Bota dut... Kamera orokorra, pero bueno. Bueno, bota dut behan agertzen den lerrotxoa gora, eta sartu naiz nire mugikorra. Eta nire mugikorra pin bat dauka, osea, zuri ematen badizut, pin hori agertzen da. Bai, bueno. Baina kasuaren gauza berbera ez da, kasuanetan ez da nire orpegarekin, baina bueno, behatzarekin jartzen diot, eta ja. Gauza da. Kontua da, hau egitea ez da berria. Vale, urrengo urratsa dela. Hau, gailuen artean egitea, nire etxatere ez da berria. Nik Mac bat izango banu Face ID daukana, hori egingo nuke nire Macarekin baita, eta iPhonean dauzkadan pasaitzak, nire Macean ere eskuragarri egongo litzateke, Face ID berdin erabiltzen, esan ez, kasu enten Safarin, beste nabigatzaileetan ez, baino Safarin bai, esaten badiot. Gogorat, hartu nire pasaitzen almazenamenduaren pasaitza, eta
nire aurpegia irakurtzen du, eta hori egiten du. Hor ukitu duzu nire ustez gakoa. Mac bat esan duzu eta Safari esan duzu. Claro. Ez duzu esan HP Windows batekin, ez duzu esan ordenagailu bat Linuxekin, ez duzu esan, bueno, Chrome edo Firefox. Claro, horregatik onartu dut berri hau sartzea, komentatu dugulako lehenengo partean, hiru fabrikantek bat egin dutela Fido Alliancearekin hau aurrera emateko, baina berez Googleek aurkeztu eta eskuratu duena ez da bereziki berria. Hau da, pasaditzak kodifikatuta izatea mugikor batean, baina odeietik pasatzea gailu batetik bestera. Hori egiten da. Zure datu biometrikoekin sartzea pasaitzik erabili gabe. Hori egiten da, ordainketetan ere, iPhoneen kasuan. Vale. Orduan, baina gauza da, ez dakizen bat aldiz ja, komentatu dugula, zibersekurtasun arazoak eta kasu askotan zerikusia daukate, pasaitzekin, uste dut, pasaden programan edo, komentatu genuela, adimen artifizial bat, euneko 50 baino gehiagoko pasaitzak segundu batzuetan ateratzea lortzen zuela. Orduan, sistema hau kanporatu duena, hau da, edonor egin aldu urrengoko urratsak, hau da, Googleekon edozein horritatik, passkeys aktibatzeko, jo zuen profileko argazkian, eta ondoren Googleen kontuak kudeatzen duzu, urrengo urratsa, sekurtasuna fitxan jotzea da, eta ondoren sartzeko giltzak atalean. Urrengo urratzera joan aurretik, sistema zure kredentzialekin saioa hasteko eskatuko dizu, normala, eta saioa hasitakoan aukeratu sartzeko giltza sortu, eta jarraitu, eta zure gaioen arabera identifikazio biometriko sistema sarbidea eskatuko zaizu. Hau da, behatza nire kasuan edo aurpegia Inigoren kasuan. Paski hori mugikor batetik konfiguratzen baduzu, beste gailu batzuetan saioa hasteko erabili al izango duzu. Nola? Kamerarekin adibidez, QR kode bat irakurriz, Google kontua saioa hasten, saiatzen zarenean, agertuko dena. Horrekin, paski aktibatuta duzu. Eta, edozein, ez aplikazio askok noski jadanik daukate horrelako aukera zure mugikorraren sartzerakoan, ez duzu pin bat sartzeko beharra, baizik eta egiten duzu zure biometrikarekin. Baina, web orrialde askotan hor registratu zarela, ez duzu kontraseina bat sartzeko beharra, baizik eta sistema automatikoki jartzen dizu kontraseina hipersegura, hau da, 50 karakter dauzka zenbakiak, letrak, karaktere bereziak, zu ez dakizu zein den, baina berdin zaizu zen, ez duzu jarri behar, sartzen web orrialde horretan, sartzen zaren bakoitzean, egin behar duzun bakarra da, zure behatzarekin, edo zure aurpegiarekin, edo sistema biometriko konfiguratu duzun edo zein, hor konfirmatu, eta barruan zaude. Eta horrela, lehenik eta behin, ez duzu zure burmuina apurtu behar, kontraseina bat sartzen, eta imaginatzen, eta jartzen, eta gogoratzen, eta segurtasun gehiago ematen diozu sistemari. Berria izan da ala ez, baita ere gomendio bezala, zure bizitzarako, egin albaduzu hau, egizu. Esan dakoa, egizue, hau beharrezkoa delako, gomendagarria, eta, Borjak esan duen bezala, segurtasunerako, hobe delako. Eta hau komentatuta, orduan guazen berri askarrak entzutera. Berri askarrak, sarean zehar. Eta hasiko gara komentatzen Gmailek Twitter motako marka urdina erabiltzen hasiko duela spamari aurre egiteko. Googleek neurri berri bat esarri du Gmailen erabilia seguruagoa izan dadin. Handiak marka urdin bat sartu du egiaztatutako igorleak identifikatzeko eta mezu elektronikoetan nortasuna ordezkatzea saihesteko. Sistema berri hau Twitterreko egiaztapen sisteman oinarrituta dago eta helburua iruzurrezko emaiak eta spam delakoak jasotzea saihestea. Oraingoz enpresa agentzia eta konpainientzat solik badago ere, neurri honek iruzurrezko mezu elektronikoen kopurua murriztea eta erabiltzaile guztientzat Gmailen erabilearen esperientza seguruagoa egitea espero da. Baina kasu honetan ezin duzu verifikazioa ordaindu eta erosi, orduan hori ere berri ona izango da.
España landatarrak, que esto es en castellano, la España rural, España landatarrak badut data 1 megako interneterako satelite bidez eta hilean 35 euroren truke. Bai, 2023ko ekainean jarriko da martxan tarifa hori, guztia aurre ikusita dagoen bezala ateratzen bada. Hori lortzeko Hispasat enpresa satelite bidez konektatzea erabaki da. Espainiako enpresak hainbat urte daramatza landa eremutan eskuragarri, konpainia horrek 76,3 milioi euro jasoko ditu instalazio eta ekipamendu kostuak ordaintzeko laguntzetak. Martxan jarri ondoren, interesdunek Hispasatekin akordioa sinatu duten operadorei, baino ez diete, deitu beharko, eta eskatu. Helburua da, Espainiako biztanle guztiek 1 megako saretarako sarbidea izatea 2025ean. Hala ere, proposamen hori ez da 50 megako sarbidea duten eremuetarako. Gobernuaren eta Hispasaten kalkuloen arabera 1,3 milioi etxek baliatu ahal izango dute zerbitzu berri hori. Baina esango dizuet ere, satelite bidez jokatu nahi baduzu edozin jokura, hori ez da posible izango. Eta azkenik, Amazon itxi du Amazon Halo osasuna kontrolatzeko gailuetan zentratuta zegoen dibizioa. Bai, dibizioaren itxiera iragarri du Amazonek, erabaki hori hartu du bere 3 produktu saltzeari utzi eta fabrikatzeko ardura duen taldeari zati bat kaleratu aurretik. Konpainiak esan du erabaki zaila hartu duela programa amaitzeko kontrako aizen abarmenei aurre egin ondoren, gero eta jendetsuagoa den segmentua eta ingurune ekonomiko zalantzagarria barne. Eta Halo, ja Beyoncék ezin dongo du esan hori Amazonen enpresan, I can see your Halo. Eta ez dut txisterik egin behar, zuia egin duzulako. Titulol. Bueno, es que chiste ya, o sea, es que me dejo planchado también. Borja, nire harridura ja lortu duzu. Orduan, guazen beste gauza batzuekin titulon honetan. Titulon honen protagonista izango da Google Assistant, Iñigo. Eta ez dakit badakizun Google Assistant esaldi azkarrak bota zuela Google orain dela hilabete batzuk. Zenbait komandotan frasea OK Bai. Ez erabiltzea albidetzen dute. Urte honen hasieran izan zen Google funtzionalitate berri hau iragarri zuenean, bere azken gailu mugikorretan gainera soilik eskuragarri egongo zen azkenengo pixel hoietan, eta erabili aldituzun hainbat komando, esaldia esan gabe eta denbora murrizten zu. Ez da hori eskatu beharrek, adibidez, musika entzuten ari bazara eta abesti hori justu horretan kendu nahi baduzu, stop esan, edo alarma batekin, baita ere gauza berdina egin alduzu, alarma entzuten, stop, eta alarma ketzen da. Zein izan da problema? Justu alarma jotzen denean sortzen da arazoa, une horretan, hasten da, abesti jakin bat erreproduzitzen, eta abesti horrekin bakarra alarma jotzeari utziko diona. Zein da abesti hori? Pixies musika taldearen Where is my mind abestia da. Ez baduzue inoiz entzun, abesti hori uste dut agertzen zela bi pelikulaneko famatuan, nora da Trainspotting eta bestela The Club Fight, el Club de la Lucha, gazteleraz esan da, eta justu abesti hori jartzen baduzue, nola azten da abesti hori? Musika hasi baino lehen esaldi bat dauka eta esaten du stop. Esan ditu stop. Eta justu momentu horretan hasten da musika. Badira, gai gehiago stop hitza bere letretan jasotzen dutenak, baina Googleen erlojuaren alarma geldiaratzen duen bakarra Pixies taldearen abestia da. Eta hori guztia esaldi azkarraren funtzioarekin duzerikusia izan ere ahots komando horrekin batera musika tresnaren bat dagoela ulertzen duenean, pasa olimpikamente eta ez du ezer egiten. Hau da, edozein abestiak stop badauka bere letretan ez dago hori ez du egiten, zer eta musika de fondo entzuten du eta ez du gelditzen, baina justu abesti honetan esaten dute stop musika barik. Eta erabiltzaile batek froga egin du eta egia da justu. Eta baina oso batzu entzuten da. Osea, da stop, baina stop beste leku batera esaten dion stop horrelako. Baina funtzionatzen du. A ber, entzungo dugu. Stop. Vale. Ulertzen dut sistema honen
konfusioa, oso ondo, stop. Eta nain ere, stop honekin, berrien atal hau, sarean zehar edizio honetan. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Esan bezala, stop, orain momentu honetan arte irandu du sarean zehar honek, Borja, eskerrik asko gurekin berri teknologiko hauek komentatzeagatik eta programa hau partekatzeagatik. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, hurrengo programa arte. Eta eskerrik asko ere, gure ekoizpenean, kasu honetan berrikuspen teknikoan dagoen Mikel Carmonari eta erratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Urrengo saioa, maiatzaren erdialdean, ja bukaeran kasi izango da, bi aste barru eta bitartean beti bezala sareanzehar.eus webgunean gure edukiak eta Euskadi Digitalen webgunean gaudenez ere, Euskadi Digitaleko beste edukiak ikusi ditzazkezue, ikusi eta batez ere entzun ditzazkezue. Ezer gehiago, eskerrik asko eta urrengo astera arte, agur!